Landare zelula aurkeztuko dizua. Bueno, aurrera! Zelula izaki bizidun txikiena da, eta gainera izaki bizidun guztia dauka. Daude bi mota zelula, eukariota eta prokariota. Dira, landarak zelulaz osatuta daude, oso txikiak dira. Bakarrik aldire ikusi mikroskopio batean. Zelulak dira. Gurea eukariota da, 3 bizi funtzio betetzen dituela. Lehenengoa nutrizioa da, bigarrena harremana eta azkena ugaketa da. Orain, landare zelularen atalak aurkeztuko dizkizuegu. Alde batetik nuklea. Nuklearen barruan informazio genetikoa gordetzen da. Animali zelula zitzagun dugu. Zelula munduan ikus ditzakegun izaki bizidun txikiena da. 3 bizi funtzio ditu. Harremandu, ugaldu eta nutrizioa. Adibidez, zelulak proteinas elikatzen dira. Nutrizio gabe hil egingo ginate. Bi zelula mota daude, eukariota eta prokariota. Eukariotaren barruan animali zelula eta landare zelula daude, eta prokariotaren barruan bakteria. Mintxa zelula inguratu eta babestu egiten du.